Galdakao gerra zibilean Burdinesiaren barnean kokatua zegoen. Zuason dinamita lantegia zegoen, eta beraz, helburu militar bat zen gure herria. Baina helburu militar bat izateaz gain, Durango eta Gernikan bezala ere, poblazio zibilaren kontrako eraso asko egon ziren. Lehenengo torten zen Goikotxea, el alkahuete. Letxerue, el alkahuete, eixen asko ukibuen. Ite ben inkursioa, bat horre el alkahuete. Gero, handik etorten zean, bela baltzalez, irunen, zelango junkerra. Harin derrangadea, harin derrand. Azten zean kanpak, joten estu, dari kanpaka estu, joten azten zenean peligro. Txakurrik hausike, gora eta bera, behiek horroaka, ari seriak itoren ari zer dakardien bai ez. Ezin dezan espetakulo bet. Da gu buruen honestak eule bota. Toki honetan, 1937ko maiatzaren 19an, Galdakaon biktima mortal gehien pairatu zituen bombardaketa gertatu zen. Garaiko prentsaren arabera, 14 hildako eta 7 zauritu egon ziren. Egun batzuk geroago, beste hildako bat ere egon zela. Eta zirenak hasi ziren. Eta orduen ja nosten emoten denporia umea gazalai batea. Dana karrakalde bat sartu nintzen, horrex refugia tximelarren azpien dauena da. Eta horrezagetiko inosten, lo demás, ni inoz bezala, piti bezala txikara dutenaz, eta zero inakiko etxekoape, antxil garrale biok. Corríamos todos a la boca de esto, pero mucha gente se quedaba en la boca del refugio. Esta boca que te digo que estaba en medio del túnel, había una boca de entrada, y la gente pues se quedaba mirando a los aviones, pues no le daban importancia. Yo creo que los aviones cuando pasaban los veían y tomaban nota. Cuando la gente quiso auxiliar a los heridos y esto, pues, no pudieron porque venían los aviones ametrallándoles. Mila 1937ko maiatzaren 20an, el Liberal egunkariak, la aviación facciosa bombardeó algunos pueblos artikulu argitaratu zuen. Maiatzaren 19ko gertaerak bertan deskribatuz, eta horrela dio. Asteazkenean, hegazkin alemaniarrak 2 aldiz igaro ziren Bizkaiko hiriburu eta ondoko herrietatik. Hegaldiak altuera gutxikoak izan ziren, zerua hodeiez estalia zegoelako. Barakaldon 4 bomba bota zituzten, hildako bat eta 2 zauritu egon zirela. Galdakoko herriare gogor zigortu zuten, bomba ugari bota zituzten. Kazek ametralladoreekin errepidetan zegoen jendea tirokatzen zuten bitartean. Bomba bat errepide zahar eta berriaren arteko bidegurutzean erori zen, babesleku bat zegoen tokian. Babeslekuaren atean hainbat pertsona bildu ziren. Hegazkin batek behera egin eta babeslekuko atean bertan bomba bat jaurti zuen. Atea guztiz itxia utziz. Bombia ez izanean niebonen zen beste refugioan, antxegonen zen nire hilo batxuegaz. Eta sartu ziren gurera Manu Carrasco eta Rosita Beitia. Beteta guzti zeutze zurie, bueno, polvo, ez ezetuteko moduen, Rositak negarrez eta zagataka esateuen. Ahí le he tenido mis brazos
y me ha arrancado el tiro, me ha arrancado la hija Josepita. Horren esplosiñoagaz, berari itxakon paseu ez, bai alabatxuek ioena ondoan, eskapeiakon. Hilda, claro. Dramatiko ez izen ikustea handi Hortu Santu inguruti, galdako zelan egon zuten bastarrak guztiek, etxeak 6 edo 7 edo arraien zeizan. Bai horro kurtzen hasi, eta plazako txera gino, bai igual egon zizan, 1000 bomba izen diaria. 1000 bomba, kandela moduen. Galdakao, Bilbo, Markina, Leioa eta Eibar bonbardaketak gehien pairatu zituzten herriak izan ziren. Naiz eta bonbardaketan hildako gehienak Gernika eta Durangon eman ziren. Nosotros hemos pasado unos años que nos han mermado la vida de los chavales y yo. Con guerras y esto pues no hay felicidad.